Kaixo lagunak, hemen txenabil, eski saltoa prestatzeko, txukun jartzen, kaskua eta dana. Bakizue, gabonetan zenek ez ditu ikusten eski saltuak, Han izaten dira Garmin Kirchenen, eta gu bakizu nola esaten gerun, partin, krismen, partitzen. Hala izatezan, bai, hemen nago preste, haber hau jartzeten, burua ez puskatzeko. Bale, banijua. Venga, hau heldu. Gaurko gonbidatuak eskia egiten du. Eskia akrobaziekin. Adi lagunak, banijua. Kaixo lagunak, eguerdion eta Maialen ongi etorri, zer moduz? Kaixo. Ondena ondo? Bai, ongi etorri. Gaurretxe eskien gainien etorri, ez da? Ni hemen ibilin salto egiten, Bai. Zezan behar nizun, ze estilotan ibiltzea, zuetzea lasai ibiltzean horietakoa, ez da? Bueno, depende. Nio normalian freestyleetan ibiltzen az. Freestyle, estilo librea nahi du esan, ez da? Bai, da. Zertan datzan guantxe garatuko deu, eta badakite bai txapelketan bat irabazitakoa zehala, ez da? Bueno, baten bat. Baten bat, ama. Bueno, guantxe kontatuko zuen dana, zukaldatzen deun bitartian, elkarrekin ingo deu, ikusiko zuen. Entxalada, entxalada dituko dio, geho aguakateta dakalako gainean, baina ikusiko zuen sojakin, dilistekin, denan astuko deu, eta gero ingo deu piltxo bat oso berezia, lagungarri bezala. Zukalden zemuz moldatzezea. Bueno, ez dakit. Guantxe ikusiko deu. Adi lagunak, saio, bikaina datorreta. Bueno, lagunak eta Maialen, garatuko izuet errezeta zehazkin undik noa biliko gehan pausuz pausu, bale? Bueno, azteko eta behin hemen erraz. Dakau soja testurizatua, ingo deuna uretan eta sojetan jarri, eta ingo dana da hidratatu. Behin hidratatuta da honean, gero botako deu, ingo deu nasketara. Nasketa hoiteko, ingo deuna, hemen dazkau diliztaia egositakuak. Ingo deuna da, bai baratzurila, tipula, jengibre, goxatuko deu sartai baten, bertara ondoren botako deu tomatia, baita ere botako deu beste tomate hau konkase ditzen dela, azala eta pepita kenduta lauki txikitan txukun inda, botako deu lapikura, bertan oregano pixka botako deu, eta utziko deu goxatzen oidena. Oidena goxatuta dakaunean, berta botako ditugu bai dilistak, eta bai soja ere bai. Oidena nastuko deu, eta hoi izangoa gaurko entxaladan, oinarria. Gio gainetikan, errex. Aguakate pixka jarriko jau, olio virgin pixka botako dio, gatza eta martorria jarriko deu. Vale, eta esan deun bezala, hau lagunduko deu, opiltxo batekin. Izangoa pankei bat iztia bezala, gutxi gora bera. Hemen dakau jogurra, dakau legamia eta dakau bikarbonatua. Ingoitu hoiek denak nahastu, arrautza pare bat bota, dena nahastu baitare, eta gero nasketa hortara botako deu. Arto irina eta intxaurra puxketetan inda. Eta ingo deuna da, hemen dakau eskaia, eta eskaia ingo deuna da bakarrikan aromatizatu. Olio pixkat epelduko deu, eskaietan jarriko deu, eta gero olio hori erabiliko deu, pixkat aromatizatzeko gure nasketa. Eta hoi, ikusiko zuen pankeika bezala. Sartaia bota, vuelta, eta gure entxaladan lagungarri jarriko deu. Ados? Perfecto. Venga, ekin ingo dio, nik hasiko naiz honekin, eta zu lagunduko da zuen nola erretzen ziguren, ni tipula moztukoet. Eta tipula, jende gehien nahi tipula mozten jartzi, baina nire arrez jartzi jazik. Bai, nire ala. Batzu jakin kuntzaite, hiru ale zuritu, eta hoi zuritu dostian lan gehiago jarriko ditugu. Vale, perfecto. Venga, hoi, lehen da biziko eta behin, jarriko eten ben sartaia martxan, eta gero inbiarko deuna da, opilak kudeature bai, eta ingoetena da olio pixka jarrire bai, ja hau aromatizatzen jartzeko. Venga, lanak jarritugu, eta guain mingainan eman berdio, ados? Vale. Bueno, kontatu, freestyle estilo esan dezu. Free badakit dala libre, edo doain, inglesez, ez da? Kasu hontan libre izango, ez da? Bai, gehien bat libre. Libre, estilo librea. Zertan datza zehazki estilo libriak? Bueno, nire kasuan iten duguna da, nik bi modalidadetan lehiatzen dut, eta modalidade bat oinarritzen da bakarrikan salto batian. Bai. Eta ordan lehiaketan iten duguna da, 3 saltotatikan bi hoberenak kontatzeute.
eta este modalidadian dia saltoak eta barandiak. Vale, orduan parketan esatean bezala, no? Osea, parketan ez du parkak eta eski, bueno, parketan esatean bezala, no? Ute genian elurreta, egoten dia pista normalak, egoten dia fuera pistak, eta gaur egun modan dauden parke horiek, ez da? Bani horre orduan parkekua zea zu, ez da? Ni parkekoa nahi. Vale, bixi dagoela okerra jartzen zure parketan deritzen. Nik ez. Vale, eta zesan behar nizun. Zein gustatzen zaizu goño, zenetan arrakasta gehiago ikituzu, salto handi hortan akrobazia arrakititu zuena, edo parkeko zirkuitu hortan? Bira. Zango nuke salto bakarrekotan, igual. Bai? Bestiare bai gustatzen hau, eta saltoen kombinazioak eta ebai, binon salto bakarrian... Lotitezu, jositezu historia eta beste xarma daka igual, ez da? Eta hori oso polita izaten da. Binon salto bakarrekotan zango nuke igual hobeto. Hobeto juntzaizu gordoa. Vale, salto bakarretakotan jungo ginean, zein da zure salto honena, zertzea hobeto txiribu eta mortalak iten aurreaka, atzeaka ez dakit, eguain 360 esatea, 360, vuelta guztia. Baina hoi guain mos gehatzea, guain ja 540, 720 eta kiston birak iteitu zu, ez da? Bai. Nere kasuan zango nun hobena dela behatzireun, osan... Behatzireun? Bai, behatzireun. Bi huelta terdi izango zien, ale batean. Eta geho bitartean ebai sartzen jozu mortal bat bezala, eta orduan egia pixkat. Tira musoi bat bezala hola. Hoi da. Ai, ama, eta hor baldakizu airean zaudenean nunla zabiltzan edo. Asko praktikatuta bai, asieran ez. Ai, ama, ona. Eta, ader, hori da, esan desuna, iten desuna salto batekua, ez da? Bai. Zenbateko saltoa izaten da, ze distantzi izaten dira, nolako alturak hartzitu zue? Normalian, Europa mailan konpetitzen dugunean saltoak izaten dira gutxinez 16 metroko luzerakoak, askotan 18. 16 airean? Bai, airean. Eta altura... Hau ikusi zue, berotuek, igual gehixo eta gana, baina, bueno, hola ingo deu, berotu, ja, zutatik ateak, eta guain botako isiotonea, Usaiak hartzeko. Barkatu moztu dizut eta. Orduan, 16 metro luzeran. Bai. Goraka zema gote zeate? 3 metro. 3 metro. Bai. Me katxiz la mar. Hor, kontu zibli horkezek gainea, erorketak, elurretan, fuera pistetan, eta hola, hautza, bueno, elurra hautza bezala, otea eta akoltxatu ditu, baina parketako lurra... Gorra izaten da. Bai. Lehenengo orduan behintzat, bai, geho ja biguntzen juten da, eta horregatik batzutan ebai gure ordutegiak aldatu iten jugu. Bai, Bai, zertikan, bestela oso izoztua baldin bado erorketak nahiko arriskutsuak dira. Eta saltoak ebai ziristat iten. Eta gero gripa esatean agarriare bai ez da gona izaten erorketetan gelatuta baldin bado, ez da? Hoi da, bai, orduan horrekin kontu zibili berri izaten ga. Eta... Bueno, guazen beste modalidadea esan desuna parkeko hosten jute zeaten horiek. Barandillak, bai, oso ondo, hola ze, xerretan. Barandilla horiek ititu zuenak, eta hori nola izatea, nola puntuatzea hori. Bestia bai esan dezu, 3 saltu, bi honeknak aukeratzen diala, ez da? Kasu honetan nola da? Kasu honetan iten duguna da bi aukerat jugu. Orduan biletan iten da unetikan kalkulatu eta emateizute puntuazio bat lehenengo rondan, eta bigarrenan emateizute beste bat, eta orduan puntuazio bena dakazun rondakin gelditzen dira. Eta orduan kompetizio oro normalian izaten da ezberdina, batzutan igual daude 2 salto eta 3 barandilla, bestetan igual 3 salto eta 3 barandilla, aldatzen juten da. Zerretan moldatzen zageio, barandilletan o saltotan, zein da zure puntu fuertia? Saltotan hobeto, zango nun, barandilletan minon. Hasieran igual barandillako beto minon, gehoia hartu nion salto eta... Eta salto horiek eta hori dan akudeatzeko. Nola entrenatzen duzu, nola izaten dira, zeatikan hori, bertan entrenatu, baina golpe harrak izan, ez dakit jartzen zuen azpin koltsoi batzuk, gauza batzuk, nola entrenatzen zuen hori dan? Bueno, hasieran iten dugu pretemporadan, lehorrian entrenatu, eta orduan ere kasuan jutenaz Andorrako zentro batea, dela 360 Extreme deitzen da, eta hor patinetan entrenatzen dugu. Orduan, iten dugu airean trukua patinetan, eta erortzen ga espumatara. Orduan... Orduan biderketa bain da berri nahi dituzu probakin, da hor moldatu, eta gero ja parkea jun. Hoi da. Eta gaur egune bai asko iten da, elurretan saltatu, binon geho erorketa izatea plastikozko boltsa erraldoi batean aire zuetia. Globo gigante bat izango bazan bezala, ez da? Hoi da.
Vale. Horre, emateu ez dala minik hartzen, baina alda hartu ez da, o eskiakin buruan kontra, edo oitezu hor, esatean ez dela nola, eskorpio ehar bat esan buruan emateizu, edo... Bai, ez da broma gila zen, nire lagunen bat lesionatu da horre, bai. Claro, igual ez dezu hainbesteko mina hartzen, baina alda lesionatu, taldezu mina handia hartu, bai, ez da? Bai, ze distantzia handia da, erorketak gogorrak dia... Vale. Eta esan dezu hori itea, jutezea Andorrara ordun, Bai, Andorran iten dugu gehien bat lehorrekoak, geho, elurra baldin badore baian entrenatzen dugu, bina, bueno, gaur egun ja inguru hortan geozta elur gutxi jodo. Claro. Orduan normalian alpetara jun berri izaten ga entrenatzean. Claro, vale. Eta orduan alpetan, alde batetik bestea, ja... Alpetan, biltzea Italian, o Suitzan, edo Frantzian, edo leku guztitan nila. Leku guztitan. Bai, bota bertarare, bai, batu ja, bai. O txikiagoak bestela. Ondo daude, bai. Fin egin dituzu, eta arki garlituko dira. Eta orduan, entrenamentuan, nola kuidatzen dizu, nola dira zure neguak, jasi altzea denboraldiakin? Justo haintxe hasiko denboraldia, oain ja hasten ga, elurra botzen dulako Austria aldian eta, bueno, geho hemendikan pare bat hilatetara urtarri aldian hasten jugu txapelketak, orduan oain udara eta udazkenan zatian iten dugu gehiago pretemporada bastante fuerte bat. Vale. Eta geho ja... Nola izaten dira pretemporada horiek? Oso gogorrak izaten dira, gustu hartzen duzu? Bai. Nahi baino korrika eta erikita gehiago inbiar dezu, edo entrena horiak esan da geho zu jarraitzen dezu diten, o nola egiten dezu? Bueno, depende. Bai, ez gustatzen hau egia zan, gustu hartzen dut. Bai, eta... Gustatzen zaizu hori. Bai. Eta zeiten dezu, asko fizikoa, edo asko ariketak gimnasio batean, edo mendira tokatzen zaizu bateatzea, o zer da gehien nintzen zuen. Zuek elastizia dia eta honek, bihore zuarra akrobaziak egiteko, ez da? Ba, elastizia dia, eta geho igual kamalastiketan ebai entrenatzen dugu, denetikan kombinatzen dugu gimnasioan asko, azkenean nahiko fuerte honbertu erorketak aguantatu alizateko, gehien bat hortarako. Ja, lesioak eta ez eukitzeko hainbeste igual, ez da? Eta geho ja bestian bat teknikoa lantzen dugu. Ados. Horun katuak bezala, eroitzen jakin berdezu zuek, ez da? Kasiten, Ai, ama. Bueno, hemen txe, jarri dugu hau martxan, bale, jengibre botako jo bai raiatuta, ingo detena da betu, jengibre puxketa bat emango izut, horrela xe, nizte honekin nahiko dala, ingo zuna da zuritu, eta geho puxketetan ingo dugu, bale? Bale, lehen nabizi zuritu, eta geho puxketetan. Bueno, eta Maialen, aurrenen moraldia bukatu ezue, ja zaudete atope, negua bertan dakau, eta ez dakit lehiaketake segituen etorriko dira, ez da? Bai, lehenengoak ja urtarri aldian etortzen dira, Europa mailan, eta nire helburua gehien bat hoiek izaten dira, eta geho beti urtero ere bai iten jugu zenbait txapelketa, bueno, gehien bat Espainiko txapelketa izaten dena, hoia piri aldian izaten da normalian, bino, bueno, momentu honetan begibiztan Europakoak jut. Europakoak, nondik ibiliko ze Europako txapelketa hau egiten? Bueno, denetikan, aurreko urtean ibili ginen, bai Italian, bai Austrian, bai Frantzian, txapelketa asko izaten dira egia zane bai. Denetik, berdena, batzuk Finlandian izaten dira, baina asko balio dara jotia. Eta etzetzu tokatu jotia, o juntzean noiz ez? Ez, ena tokatu, gustatuko zian. Eta zezan behar nizun, adibidez, lehiaketa hori egiteko, leku bakoitzea izatean, batzutan saltuana eta bestian parkiana, o jutezenean bilak batea etortzen dira, edo nola izaten da hori? Ba, aldatzen dihu, leku batzutan bai dia bilek, eta bestetan bai da bakarrikan salto bat, eta bestetan luzia, leheno aipatu duguna. Eta hori, nik pentsatzen, bueno, ni surfa esaututa pixkat gorra izango, nik pentsatzen dut horrengo dituzuela hiru salto horiek, eta korte bat pasaberkoa, ez da? Eta gero, bestakit, igual gero semifinalak izango ja, o finalak, eta beste hiru salto, eta beste hiru salto. Askotan izango igual bidaia batin, ez dakino año, horrengo hiru saltotan eskazibili, eta venga, etxea. Bai, eta normalian izaten dira klasifikatoriak egon batean, eta horrengo gunean ja finala, orduan. Sailkapen fasean normalian bi salto izaten dira, ez dira, hiru izaten ba, hola, azkarrago izateko ze lehiakide asko duten gara. Eta bila puntuatzeu, Ez, hobena hartzen duten. Bai, orduan normalian truko hobenan bila juten denak. Eta ja finalian hiruak sartzen dira. Jon gutxi jo izaten ganez, ba, bueno, azkenean... Bai, denbora gehiago da kasu. Zatikan hori gorra esan behar du, ez da? Leku batea jun, prestatu, pila bat, bidaia, iritsi, loin, eta atea, venga, bi salto, eskaz, venga, etxea gotan. Eta jazta, bai. Oida, horre buruak elan egin behar du, ez da? Oida, hor gehiago nekatzizu buru aldetik eta tensio aldetikan, ez,
Ez ez, bueno, eskiatzen zuen guztiagatik zen normalian asko itxen berri izaten zuen beste lehiakidek eta itea, eta orduan azkenean, bueno. Egontzean lekua ezagutzeko denbora gehiago akazu, edo buruak okerre itezuta igualdegen nola kudeatzen dezu hori? Bueno, egia esan, maten du bidaiatzen egoten galako leku pilat ezagutzen txugula, bino normalian mendia bakarrikan ezagutzea iristen gazertikan. Mendia eta baiara batzutan, ez da? Igual baiara hori eta listo, ez da? Hoi da. Eta bueno, aldugu nahian saiatzen ezagutzen ingurua, ze ben jara junta, minon beti ezin da. Hori nire arrebak esatezine bain, nire arreba itezun motokarreretan lana. Eta ibiltzezan zirkuituan urtero, eta kiti bontzan 5 urtetik gora, vuelta eta vuelta ale batetik bestea. Eta mundu guztiak, ze morro, guain Malasia, guain Australia, guain Ameriketa, guain... Eta zetezu, bueno, zirkuituen gara arreatea ez gara zirkuitotik ateatzen, ni igual. Zirkuituan sartu eta, venga, berri, otasila eta vuelta atxea, ia, ma. Bai, zorionez mendian biztak bat jogoguk, bina... Aldan neurrian, noiz behin kale, zehoz, nik horregatik esan dizu, kalea botatzen zuen nien, behitu kalea botatzen, gauza txar bat, baina beste bat ona. Bai. Aprotxatzea. Bueno, hemen txe, martxan jarri deu batzu jata tipula, guain botako jau jengibria, pixka zua jetxingo jot, soja testuriz dadua hidratatzen utzi deu, bueno, eta reportai bat ikustea jungo gea, honekинekuakin egon gea, ikusiko zuen, udan hemen gurekin egontzean, aholku eharrak ematitue, eta gaurkoan lekalekin goaz. Goazen entzutea. Kaixo, Joseba, aspaldiko, Andrea eta nahi gara, honekinetik Durangotik, gaur zuen ganagatoz, lekalei buruz hitz egitera. Gaur, lekalei buruz hitz egingu, baina horren aurretik gogoraraziko, pilimat honekin proiektua zer dan. Honekin nutrizioa da konsulta bat, eta bertan gauz bi nutrizionista, Naia eta ni, Andrea, eta horretaz gain psikologia zerbitzua eskaintzen duen zentro bat gara onurakoen laguntzakin. Eta modu multidisziplinar baten saiatzen garena da jendeari erakusten nola elikatu behar garen modu osasungarri batean bakoitzaren helburuak kontutan hartuta, eta egokitzen dugu azkenean planak beraien nahi horreik aurrera eroan izateko. Eta orain bai, hasiko gara azaltzen lekaleak zergatik den hain interesgarriak eta zergatik gomendatzen duen hainbestetan, bai? Beti hemen esaten duen guztia oso modu orokorrian eta populazio oso orokor batentzako gomendioak izango dira. Astian 2 laubider edo 3 laubider sartzea gomendatzen du, ze azkenian lekaleak dira, alde batetik karbohidrato iturri, baina batez beguk hartzen du referentziatzat proteina iturri moduan eta baita zuntz iturri moduan. Proteina iturri oso nadianez, laguntzen dozkue lekaleak sartzeak gure elikaduran, animali jatorriko proteina hori pixkatxo bat murrizten eta egia da orokorrian gizartean baidakula ohitura handia proteina animali jatorriko horretaz abusatzeko. Hori kontutan hartuta, oso garrantzitsua da bai lekaleak konsumitzen duenean, askotan hemen modu tradizionala dela, lehenengo plater moduan dilistak eta gero haragi edo arraina, baina esan moduan proteina sartu dugunez oso garrantzitsua izango da elikagai talde hau barazki desberdinekin konsumitzea. Aurretik ensalada bat eginaz, edo beraiei barazki batzuk gehituaz, baina barazkiak gehitzen dugun horretan kontutan hartu behar dugu proportzioa zein izango da. Eta gero egia da, pertsona askorentzat digeritzeko orduan zaiak izan aldiala, edo gazak eragiten dauela, baina badoz zenbait trikimailu lekaleen digerigarritasuna handitu aldauenak. Tartean horretako bat izango zen, beratze denbora pixkatxo bat luzatzea. Beratzen izten badugu, normalean errezago digerituko dira. Azukiak izango zian errezen digeritzen dianak, gero gongo zian dilistak, eta gero gongo zian garbantzuak, eta azkenik babak. Orduan, arazoak dauzenetan tolerantzia maila probatu alda, eta modu desberdinetan sartu. Eta gero, purean normalean orokorrean, jenteak hobeto digeritzen dugu. Eta lekaleak hain interesgarriak izan da, ze formatutan konsumitu aldugu. Betiko modu tradizionala eukiku, azkenean lekalea osorik konsumitzeana, baina gaur egun egia da, bizigarela erritmo batean zeinetan gauzak atzorako eginda bauzen hobeto, orduan badauz beste eratorri batzuk izan aldianak adibidez barazki konserbak. Barazki konserbak aukera oso hona dira, osagai moduan eukitzen daue ura, lekalea eta gatza, egia da igual etxean egiten dugunean, baino gatz pixkatxo bat gehiago eukiko dauela, baina momentu batean plater erraz eta gozo bat prestatzea albidetu aldozkue. Lekale kontserbak nutrizio aldetik balio berdina dakoi freskuanak. Eta gero gaur egun ja topauekena da lekalen barruan
inguruan beste alternatiba batzuk edo uda partian edo beste sasoi baten sartu gekenak. Eta izango dira lekale pastak, desberdinak topagokela, hau adibidez izango da baba baltzakin inakoa, eta azkenian da baba txikituta sortzen dan pasta bat, bale? Ba hori, aukera bat lekaleak beste modu baten sartzeko. Edo soja texturizagoa aukera bat izan alda, hau erabiltzen da asko haragi birrindua imitatzeko. Eta gero bebai topaukuia beste eratorri batzuk izango diala haragi forma emute xauen beste lekale soja oinarri dakoen elikagai batzuk, eta alternatiba badia bebai, baria de puntu bat sartzeko. Bereziki, badibidez, elikadura plan vegetarian eta veganotan osotik pixka bat aldatzeko, uste dut alternatiba egoki bat diala. Bueno, Joseba, gaurko zau izan da gure honekin tipa, gaurkoan lekalei buruz hitz egitea tokatuta, eta, aurtengo ikasturtean zehar, gai ezberdinak eta trikimaio ezberdinak edo tipe ezberdinak emango dugu, erabilgarriak izango dialakoan zuentzat. Eskerrik asko eta hurren arte! Aupa neskak, aupa bikote, ze gauza eharrak esatitu zuen eta ze beharrezkoak egia esan, Zeatik, askotan teoria jakiten dugu, baino, behin da berriz esan behar digu, barneratzeko ez, da? Eta azkenian, lekalek ze gauza eharra dian, da egia esan, pixkat hori, leheno etxe guztietan hemen, babarruna jate zian, garbantzo jate zian, baba txikila jate zan, eta pixkat galtzena ere hori dana, Mateu, guain jan berdula txia, eta jan berdula amapola, eta betiko gauza jan behar ditugu, eta ze gauza eharra da, lenteja ehar batzuk, o betiko gauzak. Bueno, mi esker, eta kasuin lagunak, beste danok kasuin. Venga, gurian jarraituko dugu. Hemen txedak hauna da, hau martxan jarri dugu, zuba-zuan jarriet, ez erretzeko reporte ikusten eginan bitartian, guain inberdenik bertara. Tomatia botakoet, esan duen bezala konkase. Dala da, zurituta eta pepitei gabe. Aurrena tomate botako jot, oregano pixat, gero tomate, eta gero ja oidan azukaldatzen nien, bai soja texturizatua eta baitare dilistak botako xio. Hemen inbiar diazuna da, orea prestatu, orea edo masatxua, gure pancake hauek prestatzeko. Pancake edo, kasu honetan, harto piltsuak. Berta botako zu, bai. Hemen dagau legamia, bikarbonatua eta jogurra. Lehendabizi naztu, 3 gauza hauek, 2 arrautzekin. Vale? Emango zut hemen irabiatzeko, eta hori da, lehen da biziko, hori gualago baino txikillo bakat, pixka txikillo da eta hobetu biliko, bestela vuelta ingo. Vale, eta esan bezala, nik amingoet, eta mingaina eman berdi hori bai, vale? Venga, nik hartuko zuri gailua, eta kontatu iguzu, zehazki zen txapelketa irabazi zen ditun, zen izan dian zure lorpenak? Bueno, Espaini mailan bai lehenengo postua lortu dutela txapelketetan, orokorrian, bai aurreko apiriontan lehenbizi gelditu nintzen, eta... Zer modalitatetan da, zertan gelditu zinen aurrena? Pues, Espainiko txapelketetan bakarrikan modalidade bat lehiatzen da, eta da salto... Bueno, aurten behintzat modalidade bakarra lehiatu genuen. Ez, saltua eta barandiana. Saltua eta barandiak, bale. Eta hortxe... Eta hori irabazin zenun? Bai, irabazin nun, eta kategoria irikian, oza... Absolutuan. Absolutuan. Bai, egia zan... Ze ona, zori onak. Eta urrezko domina eraman zenun etxea, edo? Bai. Ze ona, ez tezu ekarri eta deuda dekan ez tezu ekarri. Bai. Bueno, union, ala da, Eta, ze gehiago, bakit gazteago zinanian edo, gehiago etorrit zialare bai, ez da? Bai, egia zan Espainiko txapelketetan 4 aldiz lehiatu dut, eta 4tan lortu nun lehenengo gelditzia, así que ya san... Bai, nahiko pozik noz horrekin. Ona, 4tik 4, ai ama. Bai. Eta hortene, hor, zer dazkazu, arerio gogorra dazkazu, edo... Geozta gehiago, aida zabaltzen. Baina gogorrena zu, bestientzako. Gusko da. Bai. Eta horra jarrai dezala, ez da? Bai, espero ezagon. Bai. Ondo. Bueno, eta... Beste modalidadian, irabazi saldo bakarkekoan zerbait noizbait? Bai, baten batean Austrian bai Europa mailan ongi gelditu nintzela, binon maitza hobena esango nuke izan zela beste modalidade hontan, oza, Luzian, barandiletan eta gelditu nintzela 3. postuan. Eta hoi bai izan zela txapelketa nahiko gogorra, zertikan oaindikan hasi berrian nintzen salto handiagoak iten, eta bueno, txapelketa hortan zan, hontan handiak ingot jut, eta entrenatzaileak zan zian ziurtza, eta azken ninun, eta postuak ebai
Ba, bueno, lan guztian frutua pixkat erakutsi zunta pozik gelditu nintzen temporada horrekin. Eta horri nola izatea, adibidez, Europa egiten dezue, o Espainia egiten dezue, hori najute esate Europatik gero, urratza badao, ez dakit, olimpiada pasadia, bakit badatozela 2026an, ez dakit horreako prestatzen aizaten, o modalitate ontako salto egongo dian, edo ez, o nola da un panorama? Bai, modalidade hontan, justo bi modalidadiakoan ja olimpikoak dira, 2022 hontan izan da salto bakarreko olimpikoa lehenengo aldiz, eta horretarako normalian mundu mailan lehiatu berri izaten da. Orduan, Europa mailan ja emaitza honagoak juzunean, ba, ja Espainiako Federaziotikan juten dia pixkat erabakitzen zeinek lehiatzen duen edo ez mundu mailan, eta horren arabera, ba, bueno, geozta gehiago lehiatu, geozta puntu gehiago lortzen juzu, eta olimpiadetara juten dia lehenengo 30 gelditzen dienak ranking mondialian. Eta nola gelditu zinen 22an ranking horretan? 22an enun lehiatu hor, ze justo lesio batetik nentorren, eta orduan ezin izan duen mundu mailan lehiatu, bai, binon... Eta nola zabitza, ze proposito nola zabitzazte 26irako? Ba, bueno, oendikan urte batzuk gelditzen dira, binon goguakin, egia esan, justo lesioa aukinun 22an, pues, otxaian balin bazien olimpiadak urtarrian lesionatu nintzen, eta pixka, osea, enintzen guztiz juteko, bazen helburua, binon... Plaza etzen eukan ja lortuta, baina hor lortzinan. Bai, binon gustatuko zian beste txapelketan batin izan ere bai puntuazio nagoa lortzeko. Claro. Eta orduan oan ja 26irako bagoguakin, azkenian ikusteko ere bai lortu dezakedan plaza hoi, edo nola jokatu. Zein dia arerio gogorrenak ero Europa jute zenean? Nundarrak dia zango nuke Suizan. Suizarrak dia modalitate hontan zeanak. Bai, kriston infrastruktura indute azkeneko urteetan. Eta, bueno, estatu batuarrak eta kanadarrak eta bai dakatela ere bai. Japonesak eta ere bai izango ja mundu mailan donak, ez da? Pentsatzen dut, edo ez? Oain geozta gehiago, bai. Ez que ni nola batinetian da, surfian da, ere bai nola kiston makinak dira, zeatik ni uste eta postu ondila induela deslizatzeko deportetan, ez da? Bai, eta horten nola 22an izan diene bai olimpiadak Txinan bai intzuten kriston lanketa, kirolariak bai asko bultzatzeko olimpiadetara, eta izugarrizko maila eda ikusten egia esan kirolari hoien artean. Ino, esango nuke establienak, egonkorrenak beti suizuak izan dira. Suizuak, eta ja mundu mailan... Ez que Suiza ez dakit, seguro eskire tokatu zaizula jutia Suitzara eskiatzea. Esateu, nire irutzi zaitala, herrialde bat dena inda da, hola. Ze txukuna dan, ze organizatua, garbila... Egia esan Suizuak iten duten apustua elurrangatikan izugarria da. Nik oie bai ulertzen dute, azkenean hemen inguruan ez dakago elurra. Orduan, bueno, normala iruditzen hau. Playa eta surfa. Eta surfa eta dena. Binon, bueno. Errezago dakaulako, egia esan, bai. Eta gaina elurrakin horre baitik kezka batzuk egongo diak, giota elur gutxio dakaula gure menditan, giota denboraldiak motxago dialak horre egongo dia... Bai. Gehiago multu biharko zeate, ez da? Bai. Horrea bain bota bi arrautzak eta naztu ere. Bi arrautzak, perfecto. Aurten gaina, harritxoa geldituna zertikan, egon nintzen Suizan eta ikusi nun estazio bat normalian elurra baten dena, eta zon dena berdia, eta intzuten elurra eraman menditikan beraino, eta bide bakarra jarri zuten. Pista iteko. Bai. Eta asko harritu zian egia esan ikusi nun, ez dela karikan Pirineo aldian, baizik eta... Bai, ane, eta glasiarrak geota gutxio daude, eta geota bombakin gehiago itegu elana ez da, eta bombak ez dazkaen estazioak, ila ez daka elurrikan, ez da? Eta arazoa dare bai, bombak eukiarren, temperatura bajoak ez baldin badaude ezin justela aktibatu. Orduan, aurten txapelketa desiente kantzelatu izkigute horregatikan, zertikan, etzon elurra edo bero gai egiten zuen, eta ez dela pista gabe gelditzen zian. Hori 2023ko denboraldian, ez da? Bai, 22. A ber, negu hau nola etortzean. Esateu, netorriko gara desiente elur. Eskurra asko dago. Eta esateu, año de bellota, nime hasta la pelota. Ala esateu. Pues a ver, espero, aurreko temporan botazun bat ola fuertia, binean bestela nahiko gutxi eukidugu. Bueno, nik indetena, hau ez de botako, gordin goitut, entxalatxoa igual geho gainetik jarriko jo, hone emango jouna da txitsa pixkat, jau beste osagaiak listu azkagaina botatzeko, eta ingo etena da tomatetxoa bota, eta
hau bota ostian, hau txikituta botakoet. Vale. Eta esan desuna, instalazio aldetikan eta jute zehala Andorrara, han entrenatzeko dena ondo prestatuta daula. Bai. Hemen gure Pirineotan da ez alda olako ikan. Ez. Ez dago. Ez, hain espezifikoa hortara prestatuta ez. Egia esan, Andorran dakaten rampa da Europa mailan doan prestatuena honetarako. Bai. Eta orduan kriston aukera da, egia esan horrea jutia eta horre entrenatu alizatia. Hori adibidez, bakizu zein duen, bat indue surfistana, nola zu esan dezun bezalako hemen surfian bagoratu bai indue sopelanan, leku bat entrenatzeko surfistak eta da, olatuak eta inditu egurrezkoak eta balzea. Azkenean, surfian antzeko zerbait gertatzea. Girua beti ez da, surfiteko. Eta elurretan hori gertatuko askotan, ez da, igual entrenatu nahi baina igual borrazka da, elurra ez da ona, udara da, eta lekuak bilatu berdia, oidana entrenatzen juteko, ez da? Bai, azkenean naturan iten dien kiroletan arazoa hoi da, batzutan arazoa edo ez arazoa, ez? Neri asko gustatzen hau hoi eskiagatik antze, azkenean naturakin, denbora guztian bertan zaude, binon bere baldintzen arabera bakarrik antzu jokatu, orduan, haize asko baldin bado, elurra asko baldin bado, edo ez badu elorrikan bai, ezin dugu lehiatu. Eta aldatu iten da kantxa, eta hori da, etzu adibidez, eskubaloia jolaztea jutezea, eta kantxa betian dago, eta neguan argi jartzen dira, eta tapatuta da, baino naturakin zeruko izakan kirolak bere xarma hori daka, ez da? Bai, eta surfian pentsatzen dut, aizia, olatuak, denak bai asko baldintzatzen dula. Dudi gabe. Bueno, hemen, bagoa, zer musua zu horrekin? Ongi, oain zein berko dut. Bale, oain inbide duzu, hor ikusezu nola indeun infusioa oli joana. Bai. Oli jo hori botako jozu pixkat, bale? Baino jarriko jo, ez du nahi belartxoak eroitzia, hau jarri, bota dena, eta geho naztu ingo dugu, bale? Perfecto. Bueno, eta esan dezu lesio bat pasazen dula, ez da? Bai, haundi jaukizen duen, zeukizen duen zehazki. Belauneko lotaioa hautsi nun, ligamento cruzada bezala ezagutzen dela. Eta, bai, nahiko luzia izan zen, nahiko asko gelditzen dizun lesio bat da, azkenian. Hala da, nire geratu zin nire kruzatua operatutakat, bi aldizan kaberdina. Bai. Bai. Eta miko esan zin. Hanka, zaitu itzak burua galdutakak eta Joseba. Txantxa da. Baina bai, egia da pelauna gaizkiak gartela. Bueno, beitu, beste erreportai bat ikustea jungo gea. Orekan bat deitzen da, leiketion dago, eta iten dituzue errehabilitazioko ariketak, eta uste gaina ezagutzen dituzula, ez alda ala? Bai, baten bat ezagutzen dut asko lagundu zian belaunetikan errekuperatzen egia esan. Guazen bertara, ezagutzea egiten duen bertan. Guazen lekeition. Bueno, hau pai Joseba, unai urkizuna, hemen leketxone orekan bat zentrun, ni hemen goxe fisioterapeuta dana, eta gaurko egunin ikusiko sorbaldako lesioi baten ondoren aldi zen ariketa batzuk. Bueno, hemen gimnasizun, orekan bateko gimnasizun, normalin errehabilitazio izaiuk amentxetzen dugu beti, eta gaur alasneaz ga, eta alasne dauke sorbardako lesioi bat, berat dauke supraspinoso tendoi inflamata, eta gaur ikusiko beran kaso espezifikun ariketa batzuk, berai ondo etorrekakoenak. Kontutan hartu bire, lesioi baten ondoren ezin gala hasi zerotik egunea, porque bestelan pasaten baga intensidadiaz, rezidida baten alga jauzi. Zer da hori? Lesioi bardine, ostabe pasati. Normalin hemen lesioin, molestaten den gestu izaten da, gora txesunin sorbaldiaz. Gora honetxe gestuk, bai. Orduan, lehenengok ariketa izan gora. Honeaz, banda bateaz, eskukin kanpoin jarra, hainka bat aurrea, eta gora. Mina asko mugo batzan, gore utzetxen bezukin, aurrean jabe nahiko izango zen. Baina, gora txen barou, hobeto. Honek tendoik amentxe gestun partizipaten dago. Eta orduan, kanpo aineran, gatzen, tendoiak tensioa moten. Eta tendoik olantxik osatzen di, dandole karga mekanika. Beran lezinoi, mangito rotadoren barrundan tendoi bata, rotazioin partizipaten dago. Ukundu apoia hemen, ondo fijata ukitzeko,
eta sorbaldiaz, kanpo hain, bale? Porque hoxe gestu etxen dago bai. Hementxe gestun partizipaten dago bai. Hau gaineran, edo hoxeten doi lantzeko. Hemen errehabilitazio izaiutan, nik hau mundu guztia izatetat ona etorten dana. Ezadetzet beti bi eskala imaginateko. Bat, minan eskala bat, eta besti, fatigine. Porque lesioi baten normala ariketak gainean mine eukitzi, baina izan bire min tolerable bat, orduan ezadetzet beti. Imagina 0-tik 10 eskala bat, minana. Eta horre eskalan, más o menos lau bat mobilibile. Zer da lau bat? Min bat tolerabli bana. Sentiutezune, hor molestatxe baina aguantablire. Ba hortxe mobilibile, ez geixa. Hortxe, como máximo hortxe. Eta fatiganin beti izadetzet. Ariketa gaineran, kantzata matxu dizu. Igarren bizu, eine izule. Orduan horire, 7-8 bat, más o menos. Igarri kantzata matxu zule, baina pasa bai. Bale, hemen hirugarren ariketan, alasnek sorbaldi altzateko gestu galantzen, eta hemen kasun da, barra bateaz 10 kilokarrena, eta sartutzat 5 kiloko pixo bat, porque berak horreaz pixuaz ondo manejaten da, ondo toleratzen da mine, eta orduan horreaz ondo. Gero denporiaz, hobeto sendatzeko, pixu altzaten jungo ginean, eta bueno, evoluzio bat egongo zen. Azkanin, egokitzen dugu ariketa bakotxe, pertsona bakotxea. Sorbaldako ariketakin ja amatxurou, beste 1000 alkonea nahi, baina beste lesini bat ikusteko oso tipikurana, gerriko min ikusiko, bale? Ikusiko bi ariketa, nintzako importantienetako dizenak, eta lehengo gure peso muerto, eta honeaz galantzen. Gerriko behiko parti, eta iskiotibialak oso lotutera zenako bai horko minaz. Eta gerriko minantzako beste ariketa bat, hau gerriko behiko parti indartzeko, fortaleziuteko, sentadia bat. Horretako, lehengo pixo bardine, 20 kilo, eta horren biko banara, ontxe, baja, hori da, eta altza. Belagunak alik eta zuzenen aurra bota, popi alik eta geixen baja, eta tripi barru esartu, kore lantzeko. Horretxek hiru gauza kontutan hartute, hori xamazan tekniki. Bueno, Joseba eta kompainia, gu hemen gelditzukoa beste ariketa batzuk etxen, eta bakizue, gu hemen txega beti, horrek amaten, leketxon, eta nahi zuenin inbitatzea ze, oztabe etortea hona ze, nahi zuenin, eta espero erot, jendintzako balio garrixak izati honek ariketak. Hau paunai, ze aholku agarrak eta ze garrantzitsua dan, dakin baten onduan iti ariketa hauek ondo iteko, ez da? Bai, askotan usten dugu iten egeala eta hobetzen egeala eta igual okerre egiten dugu. Eta adituen onduan, beti hobeto. Besarka handi bat, eta urrengoan badakite reportai badakaula, olatzekin gainea. Zurekin olatze ontzan, ez da? Bai, beak lagundu zian... Kontatu zure esperientzia nola izan zan bertan. Bueno, errepudiazio esperientziak ez dira oso politak izaten normalian, ez da? Minon, bueno, depende zeinek laguntza izun errexagoak izaten dira, eta ebakuntza ondoren olatzek asko lagundu zian, zenbait ariketekin, fisioterapia saioekin eta hola, eta bai, eskertan apegia zan. Bueno, hemen inbehar deuna, bakargan behitu horri bota berdutu, esne pixka botako jo, esne hori naztu, intxaurratxo hauek botako eskio txikituta, eta ni hasiko naiz hemen opeltxoak prestatzen. Eta zur lagunduko jazu aguakate txau garbitzen. Garritu ez sekula, ez da, aguakate? Bai, nozpatxe bai. Ongi ez dakit minon. Ez, bueno, ni gola iten dio normalen. Iten dio torrela, hori bai, ez da? Bai, nik hola iten dio normalian. Gero, giratu, sartu, berrio biratu, eta hola listo azkau. Eta guain ingo deuna da... Nahazu goiara bat emango izuzu azala teatzeko, azala kentzeko, eta gero xerratan ningo zu horrela, bale? Xerratxo bat ukingo ituzu, eta ni hemen intxaurrak bota, eta hoi martxan jarriko dugu. Bale, hau berotzen dakat, eman azu hau. Bale, oso ondo, hau nire kontu. Eta hemen ikusi zue, tomatek eta jabeitu ze sustantzidaken ja jengibre tipula eta batzu jakin, hemen ningo deuna da guain, oregano pixka bota, soja testurizatua iragatzi ingo dugu, hor gelditu zaion zuko horiek kentzearen, Bale? Hartu pixkat, hau listo. Beitu, nola hidratatu dian, Ez diot nik ezer uri bota eta beitu ze txukuna gehatu den. Hau egila esan, hola, boloñesa berezi bat iteko eta gauza erra izaten dira. Ingo deuna da, berta bota. Bale. Dana ez dakik gehiago izango, baina, dana botako jo. Ja prestatuta gaula. Dena barroa, hoi barroa, oreganoa barroa, eta hoiek
Zuk ikusi zen esan dezu zukaldian, baina ondo moitzezu labana, Ez da esan. Zego zei biltzezea, ez da? Bueno, batzutan Tokatzen zaizu? beharra, ke ba. Beharra. Batzutan gustatzen hau, Jaki aldeteatik adibidez esan dezuna, bizi zinala Andorran, kanpoan eotezeanian, janarik eta nola kudeatzen dituzu? Alden bezala, bineon, bueno, etxean iten dugun bezala, erosketa batin, eta gio horrekin alduguna. Eta Andorran nire kabuz moldatzen nintzen bai sukaldatzeko, eta bai Ikustea ibilita zaudela. Eta dena. Ondo. Eta adibidez, dieta aldetikan eta ere bai profesionalen badakazu kudeatzen zer eta nolain, edo zure kabuz ibiltzen zea, edo... Bueno, urte bastante eman jut, zenbait profesionalekin azkenian garrantzitsua delako ere bai, gehien bat zehan jakitia ez, lehiateko garaian eta alikta osasuntxuen mantentzeko garaian. Indartxu iristeko, ez da? Oida, justo nire kirola ez da, adibidez judo bezala edo beste kirol batzuk bezala pixu jakin batzutan mantendu bertzula, minon, bueno, azkenian... Hor pare bat kilo velozia, emate izutan, ez da? Pues bai, batzutan bai, minon, bueno, muskulo izatia ez izatia... Koipia baizik eta izatia indarra, ez da? Bai, hortarako betire entrenamenduak eta garrantzitsuak dira. Eta bai entrenamendua, bai dieta eta dena. Ondo. Bueno, hor nola zoaz, dena txuku nindezu, ez da? Vale. Lagundu berdiazuna da guain, bukatzeko historia, hemen bi hiru opil sartuko altzizkit? Venga, hiru ditut. Uste, bai, sartuko hemen, hiru garrena. Eta elkartzen badia labanak imoztuko duela pixka eta listo. Inberdiazuna da guain hauek. Beitu, ingozuna da ostua gatea, bale? Adartxuak utzi, ostokatea, eta gero pikatu ingo dugu gainetik botatzeko, bale? Hau listo, eta hau listo. Bale, ondo. Ederkigoaz, honei, bi huelta emango esio, eta behitu, hau ja, bakizue, dilistak sukaldauta zeudela, soja, hidratatuta dao. Hau, ingo deuna da, ja, zutatik atera, eta hau listo dakau, platera aratzeko. Earrain dio hemen dago, esan deuna, indarraiteko, ezin hobia. Hemen dakau proteinak, eta proteinak ez dianak ebai, danetikan tope. Bale, hau listo, horrela xe, eta... hauen gainien egon bernaiz espeatzeko. Bale. Eta freestylea edo estilo librea, hasieratik horrekin hasi zinean, edo noiz izan dia zulen endabiziko urratzak disiplina honekin? Nahiko berandu hasi nintzen egia esan, nire gurasoekin beti junga eskiatzea eta Pirineo aldetara, eta txikitatikoi bai, eta gehoia denboakin 14 urte edo nitxunian hasi nintzen, bueno, gutxi, 13 urtekin edo hasi nintzen ja freestyla probatzen, eta piatu gustatu zian. Eta ordutikan denbora guztian parkian, egia esan. Bueno, hemen nahi nahi piltxo hauekin, kiston hartu zaila daka, egia esan. Hombre, hartu irinakin indegu da, egia esan. Zixik, hain politagatea, urrengoan gutxiago gotako berko nun, urrengo tandan gutxiago gotako, baina, bueno, itxura hon aldaka, Bai, eta fijo... Oso goxo da, hombre. Maialenekin ditu nolestia ongonak, ez da? Bueno. Nahi guelta mona mateioten, mekatziz la amar. Bueno, eta hau da zure hogi bidia? Osuk zoze aparte daizia ikasten, edo... Bai, justo haintxe bukatut psikologiako karrera, ekainan bukatu nun, eta oain kirol psikologiako master batekin hasiko naz. Hori ere askoa, idea ematen gainak gaur egun kiroletan, da ez gehiago esan, ze garrantzitsua dan burua, ez da? Batutan badazkau giarrak eta dana oso fuerte eukitzia, baina buru ez bakabondo alperrikoaz, ez da? Hoi da, eta bueno, azkenian txapelketetan urduritasuna, tensioa, jakitia nola kudeatu guztia oso garrantzitsua da, nik urte batzuk badamak dizkit kirol psikologo batekin, eta asko ikasi dut hoi denak kudeatzen. Asko lagundu izu, ez da? Bai. Egia esan bai, garrantzitsua da, zeatikan buruti pasatzea ere bai gauza honak, eta txarrak eta danak. Bueno, hau laxe jarriko dugu eto. Horrela xingo dugu. Hauagate eta dilista eta sojan entxala da, ingo deuna da. Beitu, pikatu gori pixkat namazu. Pikatu pixak, gainetik botako dio, esan dugu olio virginare bai jarriko dioula. Bueno, eta hau atea berditut hemendikan, ea, pixkat moren gito jarri zezit alde hontatik, bestetikan politago dauden. A ber, antzeko parecido, Antzeko parecido. Bai, itxura honak, hola jarriko jo, hemen opiltxo bat hola lagungarri bezala. Bale?
hau listo, hoi listo, bota zukola pixkat, silantro pixka gainetikan, eta nik ingoetena, bai, hola, gainetikan. Oso ondo. Eta ni jarriko etena da hemen nola tomateo kendu jo leno. Tak. Eta tak. Horrelaxe. Ba, launak, hemen txedakau, gaurko entxalada berezi hau, indarrazko mateu noietakoa, nire esker retortzea gatikan, eta badakizue, launak, horre hongo geha. Zuri animatzen, guri kontatu, sare sozialetan onun ikusiko du nundik noe biliko zean, baldakazu. Bai, Instagrama badakata. Nola daitzezea bertan? Nola topatuko dugu haber nundik noa zabiltzan, ze garaipen ekarritu zuen aurten? Maialen noi hartzal, izena eta bizena. Bizenakin, eta hortxe. Ba, bueno, ekarri honea dominazko, eta gu hemen jarrituko dugu, kosinatzen indartxu biltzeko. Bezarka, hundi balagunak eta biarrote.